egunon, ez dakit entzut ez daiten ondo? Bai. Ondo. Bueno, lehenik eta behin, ongi etorriak, eskerrik asko. Oso eskertuta, oso pozik etorri geha, alde batetik Siripiri kultura elkartearen eskutik eta Asteasuko udaren eskutik etorri gehalako gonbidatuta eta gusto ongi etorri geha. Beti oso ondo ongi etorri geha Asteasu eta oso eskertuko da hori. Dakit berez, pandemia bat egon da, eta horren ondorioz, egon geha, arazo larriekin, egia esan da bai. Gure jarduerarekin jarraitzeko, bi urte, gutxi gora bera bi urte terdi, ja planea genuen etortzia, Asteasura, eta hor, eten egintzan, moztu egintzan, gure plana eta gaur gaude. Eta hori bada gure arrazoi bat, oso pozik egon. Hemen gaudelako, eta orduan eskertzen bada. Así que, zentzako ere, txalo. Azken kontzertu honetan, zen parte izango zate. Neurri batean, hemen zaudetelako, eta baita ere, cover ditugun zenbait pieza oso ezagunak direlako, eta orduan zuen parte hartzea ere eskertuta dut. Abeste, danok ez dakigu oso abeste, kanturrea atzen horra maskaria atzetik eta badakitu, eta norbait animatuko balitz dantza pixkat egitea, asko zobeto egitea. Bai. Bueno, guretzako plazer handi bada, guain jo behar dugun pieza osotzea, konbidatu berez badako lako, txizki ezaguna zuretzako, gure musika eskolatu ikastia dalako, eta ongi etarria eman dieza dugu mesedez, Mirari Irurtune, violina. Nik eskaini nio, eskatu nio, jartzen hartuko zenuke Mirari, jake Asteasurako bazen, eta beak esan zian, ez ditu. Ja naskatuta dago dira, ja nire biolina entzutea, eta zaten, nik esan nion, ez? Ez? Así que, gezatxo hau prestatu dugu, gaurko, oso ezaguna da bai, Vitorio Monti entzat, oso lan birurtu badaka, eta espero dut izango da, eta ea miraren alturan